eskerrik asko etortzeagatik. Eta oso labur hitz egingo dut, mailan asko dagoelako eta denek izango izan. Bi liburu ditugu, Ama gaiztoaren ipuina, atxikinen izan dut eta Biko Bazolo, Josue Alberdi. Eta, lehenbizi, Antion bakarra, atxikinen izan idatzi eta ditze gurenek ilustraturiko Ama gaiztoaren ipuina. Ama gaiztoa esatea, batzuentzat gaur oksimoron ditzen hori edo kontradiktio interministroetako bat da, ez da ama eta gaiztoa ezin da izan, edo nola liteke. Horretaz, ari da atxinen izan den ipuina. Badetik, bada gauzak gertatzen direna eta familia bateko harremanei buruzkoa, eta aldi berean, da nolabeneko ikerketa harin bat herri ipuinetan amak nolakoak diren, ez da? Ea ama gaiztorik badagoen, ama beti diren honak, nolako zantxago itxoren ama, egon ez durirena, errauskil direna, jansiletak deketena, igual batek bat ez dago ipuinean eta ikasmatu ditutu. Baina, holako ipuin ezagunak eta erreferentziezkoak direnak eta nik esan dut liburu honek gutxienez bi irakurketa uzten dituela bat da, ilusioetek irakurtzen duzu ipuin bat, eta beste bat da, heldu hori ere iristen zaigu irakurketa bat, eta etxaraz egiten digula, gain horretaz, amatasunaz eta amaren figuraz, eta amaren figura horrek, gure, nola esan duke, subkonzienteak, edo imaginari kolektiboan edo izan duen gauzatzeaz, eta sakonean dagoen gaztakit nolasa. Gainaz, mamiaz, kezkaz, arazoaz, gai, kezka, mami, eta hori guztiak, atartzen dira, atxineren ipuinean, aritzek ilustratuta. Eta eskarrik asko biei, eta zuen alaitza. Zuen esan hor, askiltako